Arratsalde on deizuela ikusentzule. Gaurkoan Suitzan daukagu zita futbolarekin. Sangalengo AEG arenan gaude. Atletiken aurre denboraldian, ja 2 partide ikusi ditugu, gaurkoan beste bat ikuskatzeko aukere izanen dugu. Eta ziurrenik, aurre denboraldi honetan, izan dezaken edo izango duen aurkaririk gogorren eta izen handikoenaren aurka. Borussia Dortmund izango dute gaurkoan, Ernesto Valverderen mutilek aurkari. Badugu gogoa ikusteko ja 15 bat egun igaro dira, Gijongo Sportingen aurka Leioan gertu eduki genituela, eta gaurkoan aipatu bezala azken astean barneratuta daude Liga Txapelketaren aurretik, eta gertutik jarraitzeko partida aurkari gogor baten aurka, eta non Suitzako AEG arenan Sangalenen hain zuzen ere 700 metrotara apur bat hemengo beroak aztu eta freskaldira, hemen ere gaur eguraldi onik ez eta irudietan duzuen zelaian, ez da ere. Arratsalde on deizula, Juanan? Bai, kaixo arratsaldean. Gaurkoa oiar gogorra? Bai, benetan gogorra, ez? Azterketa handi bat, nola gainditzen duen, zergatik gainera Borussiak horre demoraldi honetan emaitzonak lortu ditu, joko ona egiten ari da, betikoa ez, baloiaren jabetz hori izaten du berak, eta horren poderioz, aurkariak gainditzen ditu, ez? Iruditzen zira horretatik emaitze garrantzitsu batzu lortu ditu bat talde handien kontra, gertatzen dena talde handi horiek, jokalari garrantzitsua falta zituzten baiten momentu horietan, eta honek aurrera pauso handi bat emanda dauka, ez? Iruditzen zait, igual momentu honetan ondona dagoen talde bat izan liteke, ez? Bai jokoan, bai denean, ez? Eta hori irakutsi du horre moraldiko partidu batzuetan. Hori da, gero aztertuko ditugu zenolako aurkariak eduki dituen Thomas Tuchelek zuzentzen duen Borussia Dortmundek, baina aurre denboraldi honetan norbait sasoian bada, hori irudietan duzuen jokalari hau, eta talde apur bat eraberritua, gaztetua, oxigeno berriarekin, eta Bayern Munichek Bundesligan daukan nagusitasun hori apur bat itzali edo zapaltzeko gogoz dagoena aurtengo honetarako diru asko gastatu dute, hartu ere bai, hoiek partida aurrera doazen enean aztertu eta aipatuko ditugu, eta Valverderen mutilen inguruan zer esan? Suitza bada, erlojuaren herrialdea, zorroztasuna, fintasuna, zuzentasuna, zehaztasuna, nabarmendu nahi dituen herrialde hori, gozotik ere asko txokolatearekin, baina Valverdek izango du zuzentasun eta zorroztasun hori taldearengan islatzeko aukera. Atzo batzuk galdetzen zioten, Ernesto, emaitzak ez dirari bermatzen, eta berak garbi esaten zuen. Aurkariak ikusita nolakoak diren, euren helburu etzela emaitzak lortzea aurre denboraldi honetan, Europako talde eta liga desberdinetako aurkarien aurka jokatzen ikasi beharra daukatela, Europa Ligako txapelketari begira, eta emaitzak bigarren plano batean utzi nahi dituela, partean arrazoi bai. Partean bakarrik ez, arrazoi handia dauka esan duenakin, ez? Hauetxek dira gaurko hasierako 11 protagonistak Borussia Dortmunden aldetik, Roman Wendenfeller egonen da atean, Mario Götze 10 zenbakierekin, Pierre-Emerick Aubameyang, Andre Schürrle, Christian Pulisic, Shinji Kagawa, Sokratis Papastopoulos, Lukas Pilsek, Mark Schmelzer izango da gaurkoan kapitain, eta zelai erdi horretan Dennis Burnich eta Wenglere bertan egonen dia, beraz berrikuntza batzuk bai, iragan astean etorri ziren Andre Schürrle eta Mario Götze berriro ere bueltan, hoiek berriz ere Dortmundeko taldeko elastikoarekin ikusteko aukera izanen dugu, eta hauetxek Ernesto Valverdek gaurkoan ezarritako 11koa. Gorka Ireizoz atean, Oscar de Marcos, Bóveda, Laporte eta Valentziaga atzealdean, Mikel San Jose eta Beñat egonen dira zelai erdian, Iñaki Williams hegal batean, Markel Susa eta bestean, punta erdi lanak egiten. Javi Eraso egonen da, eta aurrean golaren arduradun, espaldiko partez, Aritz Aduriz. Ja, poliki jokalari garrantzitsuak Valverderi etorri zaizkio, ja jokatzen hasi dira, eta nik uste dut poliki baita ere, taldea gobetzen jongo dela, ez? Jokalari hauek sartzen diranean, beste puntutxo bat ikusten dute taldean ere bai. Lehen komentatu duzuna, ez? Zezen irabazita eta galdera hori intziona baita ere, beti emaitzari begira goten iralako jende gehiena, ez? Irabazte balimo gotetan ondo dijoa, ezin balimo irabazi zainale bate arazo handietan dagoela, eta iruditzea Atletikek ikusi dugu gainera zuzenean, Sportingen aurka ikusi genuen Leioan jokatzen, eta Sporting baina asko hobea izan zen. Ez zuen irabazi, baina asko hobea izan zen, ikusten dut hori garrantzitsua izaten dela, joko aldetik hobea izatea, eta partidu batzuetan ere,
naiz eta txarragoa hobea ez izan, baina galtzeko partiduak ez ditu egin baita ere, ez? Gertatzen dena, beste batzuk gola egiten dut, eta zure gola, ez dezu egin. Gainera aurre denboraldi hau aintzat hartuta, goiburu batzuk ezartzen jarrita esango genuke Atletik egitea gustatzen etzaion gauza bat egiten ari dela. Alegia defendatzen, gehiegi zelaierdi honetan horretan dagoen desoreka tarteko Raul García oraindik ez da osatu, Mikel San Jose berandu etorri da, oraindik taldea egiten ari da, egitura hori osatzen ari da, eta noski, Valverdek ere nahi zuen probatu betik etorritako jokalariak, tartean Oskar Gil, Besga, Gerai, olako jokalariak, eta gero aurrean dauden dilema horiek, Ibai Gomezek ja alabez utzi du, baina oraindik jokalari edo kromo askotxo daude hor. Gogoan hartu behar dena, horre demoraldi honetan, De Marcos berandu hasi dela jokatzen, parte hartzen aport, baita ere berandu hasi da, San Jose esango, ez dugu esango, oso berandu hasi da, Aduriz bera ere bai, Williams ere, poliki aurre denboraldia lasea hasi zuen, eta poliki poso bat ematen ari da, eta ja parte hartzen hasi da partidu batzuetan, da nik uste dut alde horretatik jokalari asko egon direla, pizkat kanpoan, eta min hartuta egon dira beste batzuek, eta hori dana ondo ipintzen diranean eta hamaikako horretan sartzen diranean, beste itxura bat ematen dut taldeak, hori ikusi dugu partiduetan, partiduak aurrean joan bezala, eta jokalari berriak sartu dira momentuan, taldeak beste txispa bat eta beste joko bat erakutsi dugu. Galdera horren ondik norakoa ziurrenik igandean, Southamptonen aurka jokatu ostean, etorritako zalantzen ondoren, zelaie erdi horretan, zalantzak sortu zituelako, baina aurten Atletikek ez dauka beharrik Europa League horrera sailkatzeko, sailkatua dagoelako horrek aurre denboraldiari ere, bestelako lasaitasun bat emango zion ziurrenik, eta abuztuaren 21 ekingo dio Molinonen arratseko 8 eta 6 eta 4 aurrera, gaur eskuartean daukagun 11ko hau nahiko antzekoa izango dela esan dezakegu, titular asko eta asko, eta Sevillaren aurka liga amaitu zuten 11kotik asko daude bertan. Poliki itxura hartzen ari da, 11ko hori, jokalari batzuek denbora gehiago jokatuko dute, 11ko itxurosoa baino hobea esango genuke atera duela, zergatik beste egunetan nahaztuta egon dira momentu batzuetan, gero gazteak ere asaldu dira, talde horretatik aukerak emango zaizkio, eta gainera Ernestok ikusi behar du taldean jokalari batzuek nola dauden, jokalari gazteak ze pauso mandu aurrera pausorik eman duten ala ez, baita ere jokalari batzu igualekuz kanpo ipini eta nola moldatzen diren ikusi, eta aurre denboraldiak hortarako izaten dira, honena izaten da, gauza horietanak egin eta gainera taldeak irabazi, itxura ona emate bali maduta dana, horrek konfiantza gehiago, eta asko bizi gera denok, bat zer futbolen jokatu duen sensazioagatik, sensazio ona bali maitugu, naiz eta partiduak ez irabazi, lasai goten zea, baina sensazio eskasa bali madira, edozer gauzatik, arazoak egon diralako, orduan keskatzeko modua da, baina ez diruditzen momentuak keskatzeko denik. Hortxe ikusten ditugu Borussia Dortmundeko jokalariak elkarren artean txalo egiten, bitartean aipatuko dugu epaia, irudietan duzuen bezala, Sandro Schirer izanen dela, bera epaia lagunartekoa aipatu moduan Suitzan ari dira jokatzen, Saingalen zelaian, AEG arenan, eta izar diztiratsu asko mundu mailan prezio berezia, diztira berezia dauzkaten jokalari askoren jabe eginda, aurtengo honetan Thomas Tuchel, aipatu lau jokalari oso garrantzitsu joan direla Dortmundetik, tartean Matt Hummels, Bayern Munichera joan da, 28 milioi euro ordaindu dituzte Bavariarrek, Ilkay Gundogan, zelaierdian, iparrorratza askotan Jürgen Kloppen esanetara ibilitakoa, eta Europan Real Madrid menderatzerakoan 2013an zirrara berezi eman zuena, bera Pep Guardiolaren esanetara joan da, Henrik Mkhitaryan, auzo berean edo hiri berean egonen da Manchesterren, baina kasu honetan Unitedekin, Jose Mourinhoren esanetara 42 milioi euro ordaindu dituzte deabru gorriek Mkhitaryanengatik, eta Jakub Blaszczykowski lehengo astean jakin genuen 5 milioi euroren truke ere taldea utzi duela. Zifra handiak dira, 112 milioi euro hartu ditu Dortmundgo Borussiak udara honetan gastatu berriz, geroxo ikusiko dugu, 114 milioi euro 8 fitxaketa egin dituzte taldea eraberritua, gaztetua, joanan hasi da partida, aipatu dezagun txapeldune ligan ikusgai egonen dela Dortmund eta Erne Athletic, Williamsek Adurizi azkar batean abiaduran eman diota. Azkenean garbi ikusten da estiloa, lehenengo baloia hartu dute,
luze jokatu beharrean arriskatzea nahi izan dute baloia jokatu ateratzeko, eta lehenengo baloia lapurtu duenean, ez dugu zango aukera sortu duni, baina baloia arriskutsu bat lapurtu dute eta min egiteko aukera, ez? Baina hor dirak oso arriskutsuak, ez? Pizkat, batez ere zelai erdiko lerrori pasatzen dutenean, hor kontu handi egin ibili behar da. Hori da, eta ikusi ditugu Atletikeko jokalariak benetan gogotsu zelairatu direla, noski, sensazioen kontua, Erne, Mario Getzek hartu du eta baloia egaleratu, hortxe, area barnerantz, sartzen alegindu da, Borusiako jokalaria, baina nola edo ala aldaratu eta une hauetan, Aritz Adurizek, lasaitasuna ezarri nahi dio partidari, hortxe joan da, ederki eman Javi Erasori, honek Oskar de Marcosi, ez baina Valentziagari eta paiak jokoz kanpokoa adierazi du, zalantzik izan, marrazainak, esaten genuen, jokalariak, Atletikeko jokalariak motibatuta zelairatu direla, eta noski, Borussia baten aurka jokatzea ez da beste aurkari batzuen aurka jokatzea, eta hori psikologikoak ere izango du berea. Bai, azkenean zuke komentatu zu, Valverderi galdera intziotenean, partiduak eta zirabazte hori, eta logikoa da, ez? Bera gainera Europan jokatu behar du, pizka kontrolatu behar du ze joko egiten dan Europa mailan, liga desberdinak eta liga desberdinatako taldearekin jokatzen ari da. Badakite aurkari gogorra dituztela bai gaurkoa eta bai igandeko oso gogorra dirala, eta horre sufritzeko aukera hori dago, eta sufrimentu horretan nola moldatzen dan taldea, baina iruditzen zait hori jakinda dagoela, ez gaur benetan zaila izango dela, eta batez ere itxura ona, eta lehen komentatu, una sensazio honakin bukatzea da, ez? Hortxe Andre Xurrel baloiarekin, ederki sartu da, eta Orte Iraizezek gelditu ona. Xurrel aurreko astean bertan fitxatu zuen, eta Thomas Tuchelek ondo ezagutzen du, maiz 0-5 taldean elkarrekin urte pare bat igaro zituelako, Xurrel Mainzen egin zen ezagun, eta hortan Thomas Tuchel gaur egungo Dortmundeko entrenatzaileak zer esana badu, eta azkar, zalantzarik egin gabe azkar jarri du 11koan Mario Getzerekin batera. Kontrolpean dauka partidua, ez hasierai jokatu dira 3 minutu hauek Borussia dira. Erne, Obineian, hasieran batzuk jokozkanpokoaren zain zeuden, jokalariak ere bai, epaileak ez du marrazainarekin ondo kontaktatu, ez du alakorik adierazi eta berandu izan bada ere, jokozkanpokoa eta honekin, jokalari honekin, irudietan duzuen Gabongo jokalari honekin, Erne ibili behar da, iragan denboraldian, Cristiano Ronaldo eta Lionel Messi, Aritz Adurizekin batera, itzalpean jartzen alegindu zen Obimeian Bundesligako izar eta erreferentzia nagusienetakoa 25 gol egin zituen, eta urten Europan askok izan dute berarengan interesa, baina Laportekin Atletiken gertatu moduan, honek ere, Dortmundgo Borussien geratzearen alde egindu apostu. Hori ikusi jokoz kanpokoa pitatu dula, iruditzen zait berandu, baina ez dakit zegoen, zergatik Valentziak begira zegoen da puskatzen zuen, baina garbi dagoena da beraie barruti jokatzen dutenean, eta min asko egiteko aukera daukatela, baloia ondo mugitzen dute, teknikoki jokalari ona dira, eta baloia ez dute galtzen, Atletikek presio hobea egin beharko du baloiak irabazteko, eta benetan hortik ateratzen danean eta lerroa pasatzen dutenean min egiteko aukera dute, hori ikusi gu lehenengo jokaldi horretan. Hori da, sendotasun apur bat atzealde horretan, eta ertsitasuna falta izan zaio agian aurreko partidetan Atletiki, eta hori eskatzen, Valverde orain atera denean egalean oio egitera ez da joan epaiaren gana kritikatzera, bere jokalarien gana baizik, apur bat berkolokatzera, eta irudietan Thomas Tuchel, iaia, orain pare bat hiru denboraldi, Anoetara bidean izan zen, Moisekin batera azkenean Moisen alde egin zuen taldeak apostu, baina Tuchel etzen urrun ibili Donostiatik. Atletik da erasoan Iñaki Williamsek Susaetari baloia sartu, eta kornerra lortu dute Javi Erasori, eman dio baloia barkatu Javi Erasori, Williamsek. Helduta dauka, Bai, Sokratis Papastopoulos da. Zentral Greziarra hor.
falta egin diona Javi Erasori edo behintzat heldut eduki duena epaiak kornerra adierazi du eta horixe Atletiken lehen gerturatzea partida bizi hasi da behintzat. Bai, partida ondo hasi da, ez? Alde hortatik bakoitzak daukanakin jokatzen du, ez? Estilo oso desberdina dira. Eta bakoitza bere estiloa, ikusten da, miniteko aukera daukala, ez? Ikusi dugu baloi aldaratze horretan Borussiak ze ondo atera duen baloia, ze ondo jokatu duen, eta nun dagoen momentu honetan baloi hori, Eta hortxe irudietan berriro ere Obimeian lasterkaldi oparo baten ostean baloia hartu eta areara erraz sartu da eta kornerra lortu du. Juanan hau beste txispa batekin dago, abuztuak 9 izan arren. Bai, iruditzen eten aurreratuta dijoala, ez? Atletik pixka bat atzerago dago, zergatik jokalari asko batzu min hartuta egon direlako, bestatu selekzioak egon direlako, pixka bat atzerago dago, ez? Borussiak izan ditu selekzioan egon diran jokalari batzuek, baina alata guztiz ere puntutxo bat gehiago daukala ematen du hasiera honetan, ez? Hor ikusi duguna lehen Atletik atera duen korner horretan aldaratze bat egonda, eta Borussiak eta normala da, baloia hartzen duenean, arriskurik ez da hartzen normalean, da jo egiten da, ez jokatu egin du. Jokatu xinxika gau izan da baloia hartu duena. Jokatu, atera du jokatzen, eta bestalderaino iritsi da, eta baloia arriskutsua zen, gero defensako lana ondo egin du Atletikek, baina benetan, gaur azterketa oso ona da ikusteko taldea nola dagoen, olako talde baten aurka eta Europan talde handi baten aurka nola moldatzen den, eta emaitzak alde batera utzita, Sensazio horiek zelan egiten da, lan ona egiten bali madan ikuste gustora geldituko dirala galdu irabazi, baina gaurre benetan azterketa handi bat. Ikusten ditugu Mikel San Jose eta Javi Eraso presioa ezarri nahian atzi aldera Wenderfellerri eman diote baloia eta hauek ere atzetik ekiten diote. Eskotan batzuek pentsatuko dute Alemaniako liga gora doana dela, baina ez badira talde batzuk ondo jokatzen alegintzen direnak, tartean Bayern Munich, Schalke 04 ondo ez, beste modu batera jokatzen alegintzen direnak, eta hauek ere badauzkate orain horretarako piezak eta atzetik alegintzen dira ikusten dugu elkarrikutxu 23 zenbaki egun hauetan zelai erdian dena apur bat babes emate aldera, eta azkar regaleratzen dute Shinzika gaua 23arekin, bera da apur bat iparrorratza une hauetan Ilkai Gundogan joan da, hori Manchester Cityra joan da, Mikitarian ere ez dago eta orain taldea eraberritua Erne area barnera sartu dute eta orain ere nola edo ala aldaratu eta nabarmen baloiaren jabe Borussia Dortmund berriro ere atzetik ekinez. Nagusi da, jokoan lasetasun puntu batekin jokatzen dute, azkenean beraie barneratuta daukate hori, ez? Borussia horrela jokatzen aspalditik ari da, eta entrenatzaile eta batez ere jokalaria proposo bat behartzen horrek jarraipen bat emateko, eta hori egin dute, ez? Jokalariak saldu dituzte, jokalari garrantzitsua diranak bere taldearentzako, batez ere atzeko lerro horretan Hummels, erreferentzia izan dena Kloppentzat eta denentzat, ez? Alemaniako selekzioarentzat eta nik uste talde horretatikan oin gazte bat jokatzen ari da bere lekuan, eta gazte hori ere ondo moldatzen da, ez? Azkenean konfiantza ematea da. Hemen konfiantza ematen danean ustegabe asko, on asko hartzen da, ez? Eta iruditzen zait Borussiare alde hortatik egiten dutela movimentu batzuk, baina baita ere, gero asko erosten du. Shinzika gaua ahalegindu da baloiarekin, baina Beñatek ondo kendu dio, dena den errebotea berriro ere Erleentzat, Dortmundeko Erleentzat joan da eta honakoan falta adierazi du Andre Schurrel. Irudietan duzuen fitxaketa aipatu moduan, Merik Laportek nola da geldiarazi du, baina Borussia berriro ere erasoan. Momentu honetan, 9 minutu hauetan Atletik pixkat galduta bezala, ez? Jokaldi bat egin du, korner bat atera du eta besterik gabe, ez? Da pixkat Borussiak zer egiten duen horren atzetik, baloiaren atzetik dabil momentu honetan, ez? Eta, lehen komentatu guna da, gaur benetan egun gogorra iruditzen zaite aurre denboraldi honetan, beraiek puntotxo bat aurretik dagoela ematen du, eta kontrolatuta daukate partidu. Hori ikusten da behintzat partidan, kontrola, Atletik atzetik, defendatze lan horretan, zaleko lanari argia atera nahian, Wenderfeller berriro ere atzetik, gertutik ikutuz, eta Ernesto Valverde irudietan ikusgai apur bat zuzentzen, animo mutilak laua izetara plazaratuaz,
Baina Andre Xurrel atzerantz joana. Nahasten ari dira, apur bat hori aprobetxa dezakete Atletikeko jokalariek, eta aipatu duzu, jende gaztea, esan behar da, 8 fitxaketa eginegatik, Arrobiaren alde ere, Arrobian asko inbertitu eta Arrobiaren alde apostu egiten duen entrenatzailea dela Tuchel, bere sasoian Jürgen Klopp bezalaxe, hori ondo barneratua daukate Dortmundekoek. Erne Óscar de Marcos erdiraketa egiten alegindu da, berriro ere Óscar de Marcos, baina ezerezean geratu da jokaldi hori, eta ziztu bizian Andre Xurrel, irremerik Obimeian bezalaxe, eta esaten genuen Arrobiaren alde, eta gero jokalari gazteak tartean, Mikel Merino. Bai, hori apustua da, ez? Hori iruditzen zaite aspaldi fitxatutako jokalari bada, Osasunan demoraldi zoragarri bat egin eta gero, eta gainera, talde handi batera junda, hori ez du edozenik lortzen, nola bere lehenengo irteeran, Borussia bezalako talde batera jutea, ez? Europan Bundesligako talde handi batean jokatzea, benetan oso gutxi lortzen duten gauza lortu lehenengoan, ez? Eta nik uste dut hori gauza garrantzitsua dela, eta batez ere apustu bat egoten dela gaztei begira, ez? Fiskalen komentatzen ongera, ez? Partidu hasi baino lehena, fitxaketak eta hori egiteko orduan, eta zu komentatu duzu, ez? Azkenean begiratzen duzu urteei, eta danak jokalari gazteak fitxatzen dira, ez? Jokalari gazteak etorkizun hurbil batean pentsatzen, oraingo edo gertuko emaitza horiek atzean utzita, gero ordaintzen direnak ere badira tartean, ez da, alegia, ez da berdina jokalari bategatik 40 milioi edo 4 milioi euro ordaindu, presio gutxiago dauka jokalari horrek, eta taldeak ere apostu egiteko beste gerrijira bat edo beste flexibilitate bat desberdina, gerria eta flexibilitatea aipatuta iguainena. Ez da, 40 milioi euro ordaindu eta munduari buelta eman dizkioten irudi horiek. Bai, baina azkenean zuk apustu ez dezu gazte bat erosten bagoen, lasaitasun punta pazientzia, ez horre presioa dago, ez? Emaitzak beti aurrera atera behar dira eta partioak irabazi behar dira, zergatik atzetikan saletu dauzkatu eta saletu horiek ohitura badute, urteak goian amaitzea eta beti zerbait irabastea eta ogertu goztea zerbait irabasteko, ez? Eta nik uste dut presio hori badaukatela, gazteak izan ez izan, ez? Nik uste hain ondo barrenatze dute gero jokoa eta dena, eta ondo, engranaje horretan oso ondo sartzen diran jokalariak dira, Ieza osagarriak esaten dena azken batean, hortxe ikusi dugu Obimeian bat bikoa egiten Xurrelekin, baina jokoz kanpoko adierazi du, eta Atletik da orain. Luze jokatuaz baloia duena, Aritza Duriz alegindu da kontrola egiten, baina berriro ere Alemaniarrentzat, hortxe Markel Susaeta, Lukas Pilseki itzalegin nahian, Papastopoulosek dauka baloia, bera bakarrik nahastu da, orain Pilsek eta Susaeta errekuperatu bai, Valentziagak Aritza Durizi, area barnera ez, baina errebotean Mikel San Josentzat hartu du, eta Aserren aparra epaiak harturiko erabakiarekin. Arrazoi guztiakin. Baloia ikutzen du garbi. Lehen hau iristen da baloira. Eta hor ikusten dugu, baloia ikutzen du eta ez dago. Garbi aski eman dio gainera. Ez dago faltarik, ez dago zertxo. Epaiak lasaitzeko eskatu, baina baloia Dortmundentzat izan da, eta berriro ere Pierre-Emerick Aubameyang alegindu da, hor Neko Bobeda aurre zarrapatzen, dena den ondo moldatu dira, eta berriro ere atzetik Valentziaga. Bat atzera begiratu ez diete uzten, Alemaniarrek lasai egoten azkar joaten dira presioan. Bai, azkenean da talde bat, ez duena usten presioak oso gora ematen duena, azken atzeko lerro hori aurreratuta jokatzen du, eta zelaiarriak oso aurrean jokatzen du. Horrek gauza bat, bi alderdi guztia dauzka, nik usten dut ondo landuta izango dutela, baina horrek lehenengo lerro hori pasatzen duzunean, jokalari asko pasatzen duzu. Esi handi bat gainditzen duzu. Eta horrek arazoak sortzen ditu atzeko lerroari, ez? Oin ere, arrisko handiek egartzen dituzte, ez? Lehen ikusi du, Sokratis nola hartu duen baloia atzera juna, atezainen aurrean iskin egin behar izan dio Atletiko jokalari, oina atezainari mandiote baloia aduriz gainean zeukanean. Salduta geratu da Wanderfeller berriro ere. Eta hor askotan nahazten da jokatzea
bat arriskua ez, zuk aldik eta arrisku gutxien hartu garrezu batez ere atzeko lerroan baloi batek altze bali mozu golaukera bada. Eta bueno. Kornerra aldeko, Beñat Etxebarriak erdiratuko du, zain dauzka bere taldeko jokalariak, baina falta dirazi du eta epaia lagunartekoa izanagatik zorrotz txistuari eragiten, erabakietan zorrotz eta serio hartu du berak ere inolako zalantzari gabe partida. Atzealdetik berriro ere jokoari ekin nahian Borussia Dortmund eta berriro ere Wenderfeller hankekin nahikoa kostatzen zaion atezaina dela erakusten ari da. Betiko polemika, atzetik astea polita da, atzetik gauza politak egin daitezke, baina hor piezak eduki berdia hori egiteko bestela... Bai, baina bueno, hau egiten nahi da momentutik garbi ikusten da, pieza horiek badaudela, ez? Horregatik egin dira horrela jokatzen, entrenatzailea nahiko du gainera, beti komentatu du, eta hori ikusi dugu baita ere, reala ikusi dugunean ere, oain pixkat entrenatzaileak behartzen du atzetik jokatuta ateratzea, ez? Arriskuak hartu ezaztu, baina bueno, aurre moraldiko partioak hortarako dira. Barneratu behar duzu joko hori, ez kasu honetan Borussiak ondo barneratuta dauka. Hor, arazo izaten da aurkariak nolako presioa egiten dizun, ona balima da, talde guztia ondo presionatzen ari balima da, horrek arazo asko sortzen dizu, ez? Join gertatzen ari zaiona, Atleti ondo pineta dago, ondo kokatuta, goikoak baloi gainea jun beharrean lekuak hartzen dituzte, eta atzekoa bai benetan presiora ondo juten dira zelai erdiko jokalarien gainea, eta ez di usten Dortmundi baloia beraien egiten duzela ateratzen, da hori gauza garrantzitsua da, ez? Ondo lotzen dizu. Horrek zer gartzen du, beti baloia garrantzitsua. Baina lapurtzen duzunean minitiko. Beste rol diferente bat, baina... Tokatuko zaizu, batzutan hori horretan egotea. Espainiako ligan Atletikek dauzkan aurkari asko ikusita gainera. Hortxe alegindu da Markel Sousa eta Pilsek engainatu arazte, baina ez, baloia Dortmundentzat, Pierre-Emerick Aubameyang area barnera sartu errebotea eta gozakaitz Dortmundeko jokalaria kanpora joan da puistuagatik baloia eta beste arrisku bat zeinen ongi sartu den Aubameyang atze alderuntz begiratu eta Mario Götze izan da hor sartu dena tartean errebotea etorri zaio Christian Pulisic'i, baina baloi hori kanpora joan da. Aukera ona, jokaldi ona. Horre garbi dagoena, Aubameyanek sekulako abiadura erakutsi. Sekulakoa. Oso leku gutxian azkar atera da. Eta horrek min asko egiten du, ez? Olako jokalari badaukazunean, ez dakizu bere ondoan gelditu, o metro batzuk atzera egon, zergatik oso zaila da. Beraiek garbi daukatena da, jokoa ez dutela aldatzen, aurkariak ondo presionatu, gezke presionatu, ez? Berea da, eta batez ere azkeneko metroetan min egiteko aukera hori ikusten da, ez? Zikagaua Hilseki baloi emanaz, honek Sokratis Papastopoulosi, berriro ere greziarra baloiaren jabe, presio eginez hortxe Javi Eraso. Gauak berriro ere greziarrari honek Wenderfeller atezainari atze aldereuntz, honek motxean ikutu Wiglekin, eta hortxe Mario Götze joan da gaztea izanagatik, ondo heldutua futbolaren munduan hortxe Beñatek Williamsek Erasori ikutu, Erne Markel Sousa eta da, txabagunerik argienean utxeta batekoa sareratu berri du Eibartarrak. Atletik aurreratu da markagailuan, txistuak entzuten ditugu nabari da, gehiago daula, jende gehiago Dortmundekoa, eta irudietan jokaldia ederki benetan kombinatua eta amaiera ere ona. Bai, azkenean lehen komentatuguna da, ez? Gor zu hor jokatzen arrisko hartzen duzu, lapurtzen dizute baloia, hor jendea jokale protesta egiten dute, lapurtu dutenean falta inote dion ala ez, ni iruditzen ez dela faltarik egon, eta gero ondo jokatu dute. Aukera ona hartuz paseetan, eta azkenean jokalari ondo onak kokatuta zuen jokalariari pase egin. Ikusten dugu, Dortmundeko jokalari bat min hartuta. Esan dezagun zuarekin jolasten ari zela, Dortmund, baina jolas horretan Atletik presioa ondo egiten, eta hortxe, saria, 20. minutuan. Elitzadurizek ondo irabazi du baloi hori, erortzerakoan edo
Weil gaztea, arrobiko jokalaria. Etor baloia ondo irabazten duela, gero lehengo jokaldian jokalari bera zen, eta San Josesen baita ere baloiare bila joan dena, eta alde horretatik handiagoa da hori falta pitatzeko gehiago zen, auduritek egin duena, aurreko baino ez, baina nik uste jokaldiak. Azkenean talde bateko lako hartzen ditunean bere jokoa aurrera eramateko, tartean olako pasatzen dira. Eta Huescan ikusi genuen gol zoragarria sartuz, Markel Susaeta gaurkoan berriro ere ATP-an fin, eta behar ditu Atletikek noski denboraldi aurrera joan ala Markel Susaetaren golta fintasun horiek ere. Bai, derri horrez jokalari garrantzituak azaldu behar dute ez, Markel Susaeta oso jokalari garrantzitu Atletiken jokoarentzako, bere bizitasuna eta batez ere galeko joko hori, barrura gehiago sartzen hasi da, baina nahi batean egaletik anetik min asko egiten zuen, eta evoluzio bat ez, bai, beste joko bat, gaina entrenatzaile aldaketak ere bai, da Gilsarekin gauza handiak egin zituen, eta gero gain beste entrenatzaileekin moldatu indar baita ere, beste joko batzutara, baita ere exigentzi puntuak aldatu dira, eta alde horretatik berak errol ona dauka taldean, eta taldean oso jokalari garrantzitu da. Ikel San Jose baloiarekin Eneko Bobedari emanaz, hau ere, postuz edo rolez aldatuta, Ipuruan 34 urtean egal astoratzaile ikusi genuen, orain zentral postuan pixkanaka gehiago jokatzen eta ondo egiten, eta Erne Atletik delako erasoan, William Sekeman, eta nola edo hala aldaratzeko moduan izan da Pilsek, baina berriro ere Atletikek erasoa, eta aipatu behar da, zati batzuetan tarte handiak uzten dituztela. Bai, sekulako tartea dira, horrematen du jokoz kanpo dagoela, baina alatak guztiz ere jokaldi hona da. Pasea atzera da, horre eresena igual Adurizek errematea egitea dute, baina ikusten duela William satziti datorrela, eta aukera hona usten dio, ez? Atzelariak urruntzen du, baina berriro ere baloia lapurtu eta askar jokatu, lerroak pixka bat euskatuta harrapatzen ditu Borussiarenak, eta kasunetan Atleti ondo moldatzen ari da, ez? Ondo presionatzen, baina defensa okerra egin dute beraiek, estrategiako lan naiz eta utzi egin gero errematean, nik uste dut jokaldia ondo egin da zegoela. Valentziagak, Markel Susaetarekin ikutu, honek aurrera begiratu, baina Aimerik Laporti eman dio, Eibartarrarekin jokatu, atze alderuntz, Valentziagak ederki ikutu eta aritza duriz area barnera sartuko da, epaiak baina ekoz kanpoko adierazi du, Duritz erabat ados dago epaiaren autuarekin. Hortxe errepikapena. Pentsatu nahi dira jokatzen, Bai. Dortmunden zelai erdian, ez Dortmunden zelai erdian, baizik eta Dortmunden arean jokatzen ari dira. Jokatu baino gehiago utzi egiten dio besteari jokatzen, eta presio horrek ez dio usten zelai erdia pasatzen baloia kontrolatuta, ez? Eta Atletik alde horretatik ondo moldatzen ari da, lehenengo arazoak izan ditu, baina gero... Erne Iñaki Williams area barnean sartu da eta pase doktorea eman dioten Iñaki Williamsi ez du asmatu borobiltzen, baina lauzpabos minutu daramatzate zurigorriek arriskuak sortu, eta Pierre-Emerick Aubameyang azkarra dugu, Iñaki Williams ere mantsoa ez. Bai, azkenean berriro leku onak harrapatzen ditu, hor ere zentrada egaleko jokalarien tarte hori oso ondo aprobetxatu du, movimiento hona ginez, paseare oso ona da, begira nun dagoen presionatzen, begira bina nun dagoen zentralen gainean, jarraitzen dute hor, baina benetan oso zaila da hortik ondo ateratzea. Ateratze balin bada, eta pase hon batekin lerroa buskatze balin badu, orduan bestaldean igual golakoeran atorriko da, baina hori espalin badu egiten, pase batekin espalin badu lehenengo lerro hori pasatzen, Atletik beti Abierasok ederki sartu Aduritzi eta Wenderfeller ondo benetan oinekin, izain veteranoa, urte mordoska bat daramatzana, 2001 urtetik Dortmundgo Borussiako atezaina, azken urtean Roman Burki Suitzako atezain titularretako batek kendu dio postua, alare izaten ditu minutuak, eta hor ondo Litzaduri zen parean, bigarren gola izan zitekena ekiditen. Horxe onda Atletik lapurtu eta komentatu hasieran, ez? Horre lapurtzen denean,
taldeak sekulako desoreka sortuta doka, kasu honetan Borussiak bere atzeka lerro horretan, lekuz kanpo jokalari asko, eta Atletik aukera sortzen ditu. Bat egin du, bigarrena sekulakoa izan du, oain, atesainak atera dion hori. Atletik ondo montatzen ari da, presioan ondo montatzen ari. Jokoan, ez dugu asko ikusi, ondo ikusi duguna da, paseak egiterako orduan, da areako hiru lau paseietan oso ondo ikusi dugu. Aztera zelai erdian da oso gutxi jokatu, osari aukerak iztako. Gero aipatzekoa, San Jose eta Aduriz hilaren 28an itzuli zirela taldera, Eurokopa jokatu ostean eta oporraldi luzexeago izan zutelako, baina biak ere fresko ikusten ditugu. Ondo, moldatzen dira, gainera Aduzukoian jokatzen du, igual asko ibili beharrik ere, Josek ere leku hartze balen badu eta horre Beñaten laguntzarekin, Azendralen laguntzarekin ez dauka asko ibili beharrik ere, askotan leku horiek ez dira asko fizikoki asko behartzen dutenak. Garrantzitua da lekuak ondo hartuta edukitzea eta batez ere bere aurreko eta inguruko jokalariekin asko hitz egitea. Kinsika gaua, atzealderuntz begira baina azkenean egalera ematea pentsatu du eta Pilsekek betikoa. Wenderfellerri, honek Weig. Gaurkoan zentral postuan ari den jokalariarekin ikutu, aurrera doa baina ez zuen argibide handirik eta berriro ere pausa emanaz atzealdetik Sokratis Papastopoulosek. Kinsikagoarekin ikutu. Eziarrak Pilsekeri, Pilsekek atzera, eta bitartean ja Atletik zelaian ondo kokatua eta aurkarian zain hortxe ikusten ditugu, lauzpabost aurrelari, edo aurrean dauden jokalariak bidea bilatu nahia, baina zelai erdi horretatik kosta egiten zaie eta minutuak aurrera joan ala gehiago. Bai, normalean hor Atletikek zelai erdiko jokalarien inguruan jokatzen ari da atzeko lerroarekin, oso metro gutxi usten ditu, tarte gutxi usten du, bi lerroen artean, da oso zaila hor barruti jokatzea, ez? Egin behar dena da Atletiken azkeneko lerro horren bizkarreran jokatu, ez? Gertatzea, bizkarrea jokatze horrek, opazio oso nahi izan behar duzu, jokoz kanpoko arriskua daukazu, eta hor dana ondo neurtu behar da. Hortxe, usten dugu, eguneko jokalaria, Urnitz, gaztea, 32 zenbakiarekin, ez du asmatu, pase hori ematerakoan, bakarrik zegoen bere taldekidea. Atletik hasieran ezpata kolkopean zeukala hasi bada ere, orain lasaixiago zelaian ondo kokatua, aurkariak zer egin zain, baina aurkariak ezer egiten ez duela kontuan hartuta edo kosta egiten zaiola hasiera, baina gehiago hor bat erosoago. Wenderfellerrek Pastopoulosekin ikutu. Honek aurre alderuntz, hortxe Andre Xurrel egaletik zioan, baina Pilseken pase hori ez da hartzuen fintasunekoa izan. Ez dute asmatzen, Atletik ondo kokatuta dago. Laguntzak, baloian inguruan dagoen jokalariak laguntza hona ditu bere bizkarrean, eta horrek zailtasun handiak ipintzen ditu Borussiako jokalariek baloia ondo atera dezaten, ez? Gogorra izan da. Zaratak egin izan da. Xurrel, Ludietan, munduko txapelduna, aurreko denboraldian, Wolfsburgon ibilia, aurretik Chelsearekin ere ikusia gara, azke izanagatik, diru asko mugitu duena eta kurrikulum aberasgarria daukana, baiak txartel horia erakutsi dio, zer gertatu ez arren zorionez gertazitekenarekin, edo? Bai, bueno. Mikel San Joseri, erakutsiko dio, alduta geratu dira Atletikokoak eta Mario Gotze izan da hor, saiatu dena, Mikel San Jose atzen uzten eta hortxe, hor bat, konversazioan, ez dugu askotan ikusten horrela jokalariak ez ditugu ikusten, realizaziokoek ez digute askotan horrelakorik pintxatzen, baina hortxe, San Jose, Aduriz, Laporte eta Bobeda izketan, nola egin duten utxa eta bestelakoak ondorio estatzen,
Eta baloia Dortmundgo Borussiarentzat izango da. 30 minutu lehen ordu erdi egin du taldeak. Itzaduriz barkamen eske. Ilsekek ez dio kasurik ere egin. Lagun arteko izango da, baina hemen bekoskoak serio dauzkate denak eta itxura ona eman nahi. Baina lagun artekoa benetakoa da. Izan nahi ez dago olako gauza itxusirik eta zertxo ere faltak egon dira, logikoa da faltak egontea, ez? Baina gortarako da, bizkat hori. Orekatzeko. Bai, orekatzeko eta bizkat ikustu balin badu bat baiatik pasatzen gana, bizkat gelditu eta... Ederki berreskuratu du. Kosta ite zaio, Sokratesi, baloia... Azkenean, Atletik egiten egin presioa ona da, eta horrek... Kalitateko presioa. Bai, gauzak ondo egiten ari da, behaiek arresko hondiak hartu dituzte, gehiagizkoa da. Beraienak egizkoa. Taldea ona da, gauzak jokaldeak ateratzen dianean da, benetan jokalde ikusgarri izan dira, baina kopuru hartuko genuke zenbat ateratzen dira, zenbat hitz egiten den. Asko. Zerezean geratu da, Markel Susaetak ateratako korner hori, dena den baloia Atletikena da, Gorka Iraizozek atzetik. Hora eman. Ondo, Emerik, Laport hor, kontrola ezarriaz, atze alderuz, Beñatek, Valentziagari eman nahi izan dio. Marragakoa ez da iritsiko, baina Gorka Iraizotzentzat baloia. Atletik atzetikan jokatzen du, baina beste era batera. Seguruago. Bai, egiten duena da, iruko bat ipini, San Jose sartzen da zentralen tartean, asko zabalagoa jokatzen dute, eta gero ez daukate bate arazorik goian ipintzen, eta gainak beraien jokoa, Atletikin jokoak gehiago da. Jokalari o taldea ekarri pixka bat baloiaren ingurura horratzean, eta gero aduriz egin aurrutako batekin jokatu, ez? Bizkarrez ondo jokatzen dutenak, edo baloia ondo ikusten dutenak beste hegaleko jokalariak sartzeko barruda, ez? Eta oso desberdina da hauek ez. Hauek atzetik jokatzen hasten dira, ez luze jokatzeko, baizik eta motzean jokatzeko, luze bakarrik atezaina jotzen du. Atzelariak ez ditu ikusi orain arte luze jokatzen. Dana da arriskuak hartu, gainean daukat, baina berdin da jarraitu berdin jokatzen, eta ezin baldin eta aurrera egin, atezaina daukat atzean. Baina izan, nik ez dit jokeko, ez? Atezaina izan dela jotzen duna gora, eta bar, eta askotan Arriskutsua. Eta hori klopekin asko ematen zen, zeuskaten piezakin, Tuchelekin gehiago sartu edo txertatu nahi izan dute, baina gaur ikusten ari gara honetik baino zalantzatik gehiago sortzen ari direla Atletiken presio aberats hori tarteko. Zurigorriak eraso eraiki nahian, baina baloi hori kanpora joan da. Eta gero beste gauza bat gertatzen da olako taldeetan, ez? Normalean, hain teknikoki jokatzen duten bateak, baloia beti ikutu, beti oinetara bota baloia eta bar, defensako lana eskasago izaten da. Bigarren plano batean. Eta alde batera uzten da hori, defensako lan hori, gero presioa bai dena batera ingo dugu eta bar, baina benetan ez daukate sentidu hori, ez? Zentzu hori defensako lan hori Atletik daukan hori, ez? Jokoa gargi daukagu, baina bakitu defensako lana derrigorrezkoa da eta ona egin behar dugula, ez? Eta danak egin behar dugula. Beste aldean ez dakite egin garbi daukaten dugula. Baloia jokatze hori bai, baina defensako lan hori nik esalantza gehiago dugu. Hori ari da, partida hori ari da. Bai. Erakusten. Atleti irabazten ari da, gol ona egin du, gaina beste gol aukera on bat izan du, eta ez dugu izango Borussia baino jokoan Borussia askoz gehiago izan denik, ez? Igual jokoan da baloi jabetza ez da izango, baina bere lana ondo betetzen ari da. Bere lana da, baloi gutxi galdu atzean, ondo kokatu. Zelai erdia pasatzen denean taldea ondo ipini, baloia galtzen balin bada denak leku onak hartuta eta lerroak ondo ipinita ugi, eta badakigu goian baloia daukagunean miniteko aukera daukagu. Eta gainera, aztertzeko izango da hori ere, baina atze aldean, atezainak atzetik hasi eta zentralei baloia ematen dienean igarotzen duten denbora, taimin hori ere luzea da Atletikeri, denbora asko ematen diolako presio hori behar bezala garatzeko. Lasaiago da, eta bere partida egiten ari da. Borussia ere berea egiten ari da, bere joko aurrera egiten ari da. Kontuan hartu behar da baita ere, badola jokalari gazte batzuek 11 horretan sartuta, igual ez dienak egongo liga jokatzen denean, o Europa jokatzen hasten direnean. Laukian ikusita ze jokalari dituen, aldatu liteke, baina estiloa ez da aldatuko.
aldatu dira jokalari batzuk eta jokalari hobeak beti baloi gutxio galduko dute eta baloi hobeak aterako dira eta taldea hobetu egingo da. Baina oso arriskutsu dutzen zen. Emery Laporte atzetik zuzenean Aritza Durizi ematen ahalegindu da. Baina Borusiak arazo handia ditu. Arazo handiak baloia ondo jokatu ateratzeko gainera galtzen ari da eta Bizkaia markagailuak ere min egiten du. Eta gol hori bilatze horretan eta askar jokatzea nahi dute eta hori akalago jokatzea nahi izan dute, ez? Gainekalera ikutuaz, Bizek da egaletik, Valentziaga presio egiten, area barnean badaude, Bizpahiru jokalari Borusiakoak, baina berriro ere Atletikek ondo hartu errebote hori, Javi Eraso hor iskin egiten alegindu da, baina ezin eta Pierre-Emerick Obimeian da baloiarekin. Mikel San Joseri ondo egin dio nola edo ala iskin, Usia Dormun Erasoan, zurigorri asko daude eta ondo aldaratu dute, hasiera batean bederen Valentziaga, honek ondo egin dio iskin, aurrerantz begiratu Iñaki Williamsek hartu baloia, berak ere eman dio beste pausotxo bat, baina gehitxo izango zen horra, behar bezala. Baina berak bazekien horre Aduriz bazi joala, nahi izan du oinaren kanpokaldearekin luzeago ipini baloia, eta Aduriz etorriko zen, baina ondo atera eta atesan baloia. Schmischer, kapitaina, atzealderuntz. Izaera edo nortasun bat ezarri nahian, aire pixka eta hartu nahian, hortxe ikusten dugu Thomas Tuchel, taldea birkokatzen eta egalei oxigeno gehiago emateko eskatuaz, tartean galtzen baitute askotan Shinji Kagawak atzealderuntz. Eta orain entrenatzaileak eskatutako hori, ondo sartu da Mario Getzek Obimeiani, berak bakarrik hartu eta Bizeki ikutu honek hankartetik Markel Susaetari, Valentziagak ikutu baina berriro ere errebotea Borusiako jokalarientzat zartako areaz kanpotik, eta ze gelditu egin duena Gorka Ireitzotzek pozoindua zioan baloi hori. Estatu zaie jokaldia bukatu. Zenbat pasa, zenbat gozo egin dituzten, azkenean jaurtiketa bat egiteko, ez? Horre, azkenean iaia derrigorra egin du jaurtiketa zergatik. Ikusi dute baloia batera, bestea eman ez dute hola zerre, beti aurkaria ondo kokatuta bilatzen zutela eta atzelariak ez zutela utzik egiten, jaurtik behar daukat derrigorra, ez? Eta jaurtiketa gozoa. Shinji Kagawak, Mario Getzeri, honek zelai area barnera bideratu eta hor min hartuta Xek dugu. Egia zanzek musipozatu da mutxean atera botelako korrera. Eta Kaspizek 2010 urtetik Borussia Dortmunden zagun zaharra, nolako zalantzari gabe. Shinji Kagawa berriro ere baloiarekin Japoniarraren erdiraketa antzu suertatu da atzealderuntz eta Weitek ikutu Weitburg gazteak Obimeian orain egaleratuta ikusten duguna Atletik oso egoki dauela kokatua eta arnasbideri gabe Dortmund. Bat zirrikitu guztiak egiten duzko barrutikan itxita dauka. Oso gutxitan, pasio hori oso gutxitan egiten dute eta horre egiten dute, baina beti atzelaria ondo kokatuta dago, ez? Arazoa da horre egin eta horre segida emate balin badio urrengo lerroare puskatuz, ez? Baina benetan ondo kokatu da laguntza askorekin. Baloia dagoen inguru horretan, Atletikek jokalari asko dauzka eta baloia daukanak oso zaila dauka pasion bat egitea, hori guztien dugu, ez? Laguntza ona dira. Oscar de Marcos eta Iñaki Williams, Mario Getzeri baloia kenduaz, eta izen handia dauka Getzek, baina azken urteetan, aipatu, Alemaniak azken munduko txapelketa irabazi zuenean, berak saleratu zuela gola Brasilgo mundialean, aulkitik aterata, baina izen handiko jokalari bat joan zen, Babari aldera,
Pep Guardiolaren esanetara, eta bertan gehiago egonda ulkian lesioek ere ez diote lagundu, eta orain izen hori berriro ere eraiki egin beharko du. Bai, azkenean gauza batekin ezin da gelditu, ez? Gauza gehiago egin behar dira. Askotan usten da sekulakoa, baina gero poliki urtea pasatzen dira eta horre gelditzen da, ez? Horrekin bakarrik eta nik uste gauza gehiago egin behar direla futbolean. Egia da, bai erren ez dula olako jokorik eman, momentu batzutan bai, belelen urte batez ere, baina gero gauza gutxi, eta bueno, aldaketa hori leku ezagun batea etorrita, nik uste talde horretatik handen, lasetasun hori eman diola, erasoan esku eskatu dute eta epaiak ez du zalantzik izan, usteko izanen da, Mikel San Jose Kiztarrarekin jo duela esaten dio bertan dira Beñat eta nik uste egin duela lehenko hanka jota gero eskua. Markel Susa eta hortxe errepikapena. Lehenko hankan Kiztarrean jotzen dio, Kiztarretik ateratzen denean eskuarekin o osoarekin jotzen du eta paia hotz, paiak ez du zalantzik. El San Jose bere argudioekin darrai, baina kontua da Mario Getz eta Mikel San Joseren jokaldi baten ostean penalti adierazi duela 51. minutuan gaude eta 11 metrotatik irudietan duzuen jokalari honek Pierre-Emerick Aubameyanek edukiko du aukera partida berdintzeko, fina dugu 11 metrotatik, korrika ere bizibiltzen dena ikus dezagun. Gorka Ireizozen ate aurrean zer egingo duen. Hortxe zartakoa Pierre-Emerick Aubameyan eta azte gelditua Gorka Ireizozentzat konfiantza emango dion gelditua zalantzari gabe. Gelditu du. Penaltia orain aspaldi honetan ikusten nahi bezala, penaltiak baloiaren bideo horretan ez dakiz ze pauso arraro egiten diran eta bar, eta gero atezainak oso ondo bete du bere lekua. Eta hemen beti izaten da, ez? Nolako penalti bat atezainak gelditzen duenean, beti betetzen da, utz egin du. Egia esan, atezainari bere merita eman behar zaio. Azti ibili da benetan, gelditu ona. Eta hor, atezainak eman. Ederra, Nafarraren gelditua. Esan jaurti duena ez dela edozein. Hemen azkenean, horiek sartu ingar dira, ez? Utsa Atletikek edo errebote hartu Borussia Dortmundek. Eta zutoinera joan zaio. Talde Alemaniarreko ordezkariari baloia saldua zen Gorka Ireizotz, baina ez du asmatu. Irudietan duzuen jokalari honek behar bezala borobiltzen Christian Pulisic zen, baloi hori zutoinera joan da eta lehen zatia amaitu aurretik errebotea, talde zurigorriaren alde, Aritzaduriz baloiarekin honek atzera. Markel Susaetari, lasaitasun apur bat partidan txertatu nahian, Beñat ikusten dugu, beste galeraz ederki eman dio pasea Iñaki Williamsen zartakoa, eta doi Nafarrari, baloia kanpora joan zaio. Amaiera politia lehen zati honena. Bai, penaltiak gelditu, hurrengo jokaldian zutoinera botatzen du Pulisicek, horre ondo egiten du, eta gainditzen du atezaina ondo, bezatzen dena da, beti kanpora bidean nijo baloia, baina esatera nijoan ez, zenbat pase eta zenbat toke behar dituen Borussiak golokera sortzeko, eta azkeneko jokaldi honetan, 4 pasetan, Williamsen jaurtiketa hori, golokera zen, zergatik. Erremate hona da, eta kanpora juten da, ez du ondo jotzen baloia, baina oso gutxi ikututa baloia, ez? Oso desberdintasuna hor dago, eta bueno, futbolako idana hartzen du, ez? Batzuek gustatzen zei, Borussiaren jokoa, motxean da ondo jokatzen delako, eta beste batzuei Atletik jokoa, asko zer eragintarra da. Gutxirekin zuku gehiago atera zale, momentu honetan bederen, Valverderen joko molde hori, Shinzi Kagawa, egaleratuaz. Japoniarra usten da berea ez den postu horretan normalean aurreraxeago ibiltzen da eta hortan jokalari berriak etortzea eta jokalari teorian onak izen handiko jokalariak etortzea eta horiek hamaikakoan sartu eta bar askotan lekuz kanpo ipintzen dira beste jokalari batzuek, ez? Zu badakizu jokalari hori ez dela kesatuko eta ez duela ezer esango eta gainera ipintzen zu lekuan normalean rendimentu ona emango dizulako. Igual ez bestean ematen zu rendimentu hori, baina beste batzu nola dituzu, pixka bat atzero kartzeko kasu honetan, eta gaina, pixka bat atzera, eta hor zerbait galdu asko ez, baina zerbait galdu.
Hauxe ba, lehen zati emankorronek emanikoa Atletik, 20. minutuan Markel Susaetaren gola tarteko aurretik da markagailuan, ostean penalti bat aldeko eduki dute. Bere Emerik Obimeianek ez du asmatu, Gorka Ireizotzek geldiketa ederra egin diolako, eta hasieran ezpata kolkopean zuela ekin badio ere, Ernesto Valverderen taldean neurri hartzen joan zaio, eta oraindik beste 45 minutu erakargarri geratzen zaizkigu, gaurkoan Suitzatik, AEG Arenan San Galenen gauzkazue, Borussia Dortmund Atletik zurigorriak hutseta bat aurretik iragarkiak orain. Arratsalde on deizuela berriro ere, Suitzako AEG Arenan San Galenen gauzkazue gaurko honetan, Atletiken aurre denboraldiko beste partida bat ikusgai daukagula, Dortmundgo Borussiaren aurka, eta emaitza horixe irudietan duzuen horixe hutseta bat, Markel Susaetaren gola tarteko, Ernesto Valverderenak aurretik doaz markagailuan. Oraindik garaipenik lortu gabeak dira aurre denboraldi honetan, Lezamako mutilak eta Borussia Dortmund berriz partidarik galdu gabea. Honetik hobera joan dira Thomas Tuchelen mutilak tartean Manchester Cityren aurka berdindu edota Jose Mourinhoren Manchester United 4-1 hartu dute mendean udaparte honetan, esan behar sasoiko daudela euren helburua, abuztuaren 14ean alegia datorren igandean, arratseko 8:30 aurrera Bayern Munichen aurkako Alemaniako Superkopa horretan, Kopa altxatzea, garaikur hori eskuratzea eta horretarako bideratu dute aurre denboraldia eta gaurkoa dute, azken partida Atletikek oraindik badu konpromisorik eta joanan esan behar aurre denboraldiko azterketarik zorrotzenetakoa eta notarekin momentu honetan ateratzen. Bai, momentu honetan bai, ez? Aurkari handi bat aurrean, irabazten ari dira, ikuste gainera partio bat ikusten ari gala, oso estilo desberdinetako bi talde ikusten ari gara, ez? Bakoitza bere jokoan ondo moldatzen dena, ez? Borussiak lehenengo minutu onak egin ditu, baloi jabetza izan du, gainera baloi jabetza hori Atletiken zelai erdi horretatik aurrera izan da, eta alde horretatik kontrolatuta izan du partidu, ez? Baina pixka bat atzerago etorri denean, Atletik behartu duenean atzeragotik jokatzen hastea, hor arrisko batzuk hartu ditu, arriskuak gehiegizkoan ere ustetan, gehiegizkoak eta Atletika aprobetxatu du, markailuan aurretik ipintzeko, eta gero irutzen hobeto egon dela Atletik, ez? Bere estiloa jokatzeko era hobeto moldatu da, aurkariak Borussiak zailtasun handiak izan ditu gazte zelai herria ondo pasatzeko. Eta berriro etorri da pixka bat azkeneko minutuetan berriro ere Borussiaren kontrol puntu hori eta batez ere penaltia etorri da eta gero zutenera bota duten bagoi hori eta ez? Eta iruditzen zaitu alde horretatik partio hon bat ikusten ari gala eta Atletik ondo moldatzen ari da talde handi bat. Aipatu probalanetatik edo sensazioetatik haratago, gaurkoan lehen zatien ikusi dugun 11koak asko eduki dezakela Gijonen ikusiko dugunarekin antzekotik, Iraizoz, De Marcos, Bóveda, Laporte, Valenciaga, San Jose Beñat, Williams, Javi Eraso, Susaeta eta Aritza Duriz izan dira 11koan parte hartu dutenak, ez da urruti izango Molinongo debutetik eta orain ikusi ditugu bi jokalari Jertxea ere kentzen, aldaketa batzuk sartuko ditu, hortxe Gerai, Ernesto Valverde azken gidaritzapenak ematen, atze alde horri, beste ikutxu bat emateko, baina esaten genuen hasierako 11koa Gijonen izan daitekenarekin oso antzekoa. Bai, oso antzeko izango da, ez? Hore aldaketa bat beste igual egon liteke, baina iruditzen oso gutxi egongo dela, eta gero, igandean Schalken aurka jokatzen duen talde horik ondiketak gehiago gerturatuko normalean, ez? Azkeneko aste horretan, azkeneko aste bukaera horretan, beti pentsatzen da ligako partidutaz eta ligako konpromiso horretan. Azkeneko astea izaten da, ligako partidu antzekoa jokatzen dugu, eta gero astea, lehenengo partidu hori prestatzen hasten gara, ez? Eta normalean 11koa antzeko bat izaten da. Euskaltzale batzuk ere hortxe daude, ikurrina lepoan daukatela, baina gehiago dira, nabarmen gainera, Borussia Dortmundeko zaleak, eta iraultza txikia egingo du, hortxe ikusten dugu, uda honetako ekarpen berrietakoa, Ousmane Dembele, gero aipatuko dugu, norden nondik datorren eta zer eman diezaioken, Ramos ere, kolombiarra, 30 urteko kolombiarra ere,
zelairatuko du, irudietan duzuen gizon honek, Thomas Tuchel, Borussia Dortmundeko entrenatzaileak, joka daitezela lehenengo jokalariak eta ostean hasiko gara, hor bat egokitzen edo aipamenak behar bezala egiten, ikusi dugu, Valverde, Beñatekin, hankarte horretan edo eroso zegoen zehatuz, esan dio apur bat fortzatzeko, eta mina daukala ikusten badu, aldaketa egingo dutela. Eta holaxeko kontuak bigarren zatiari ekin aurretik, epaia ere prest, hortxe erlojuari begira. Eta momentuz, Gerai, karpena hor egal horretan. Horixe ematen du, izango dela lehen aldaketa. Atletiken partetik. Nola kokatzen den garratintxo da, ez? Nobeda ematen du horregal batean kokatuko dela. Gerai barruan jokatzeko aukera izango duela iruditzen zait, eta nola moldatzen dira. Hemen De Marcos falta dena, De Marcos da. 45 minutu, lesio batetik etorri berri. Hortxe Valentziagak Beñatekin ikutu, honek egalera. Markel Susaetak area barnean ezarri. Raul García bai hor da. Hori da, horixe, bigarren aldaketa, 22 zenbaki horrekin noski. Raul García, hori da. Itzadurizek zelaia utzi, bere ordez. Gari Nafarra. Bai horre ingo dute, naben bikotea ingo dute, iruditzen zaite. Erasok eta Raul Garziak ingo dute hor bate punta erdia beste aurrelari, beste hor biak bien artean beteko dute lan hori. Williams da Susaeta izango dira. Markel Susaeta baloiarekin areaz kanpotik ohituta gauzkan jokaldi eginaz, baloi hori kanpora joan da. Aipatu gaurkorako arrazoi desberdinak tarteko Valverdek, Etxeita, Gil, Ander Iturraspe, Guillermo, Muniain, Mikel Rico, Xabi Merino, Ike Sola eta Jon Aurtenetxe, deialditik utzi dituela, batzuk lesionatuta, besteak erabaki pertsonalak tarteko, eta noski, norbaitek bete behar aurrelari postu hori, Bigera ere noski aulkian egonen da, baina... azkenean probatu behar da baita ere, zer egiteko aukera dagoen, nola moldatzen diran, igual egune batean etxetik kanpo jokatzeko aukera izango dute horrela baita ere, eta hemen sartu dena Mikel Merino da bestea, Borussia Dortmund. Bai. Zelai herrian, ikusten da... 24 zemakiarekin. Bai, 33a... aldatu dute. Aldatu eta bera sartzen da zelai herrian. Aldaketa batzuk badaude, ez? Hori guztu Dembele ere hor egalean jokatzen. 19 urteko jokalaria. 15 milioi euro ordaindu behar izan dizkio Estaderren taldeari. Borussia Dortmundek Ousmane Dembeleren alde apostu hori egiteko. Ramos baloiarekin Kolonbiarra, hau aurrelaria, esperantza handiarekin fitxatu zuten bere sasoian. Zaila da. Lewandowskiren itzal hori behar bezala ordezkatzea eta hoietako bat izan zen Ramos. Zalantzak zeuden taldean geratuko ote zen edo ez, baina momentuz behintzat Bundesliga hasteko moduan izango da, 20 zenbaki hori Ramos Kolonbiarra. Eta bien bitartean egaletik Ousmane Dembele ikusi dugu. Honek ere txispa berezia duena, gaztea. Bezala 19 urte eta udako ekarpen garrantzitsuenetako bat. Horretiaz ikusi ditugun Andre Schurrell eta Mario Götzerekin batera. Ramosentzat baloia bideratu, baina aiak jokoz kanpoko adierazi du. Eta beste fitxaketetako bat, zelaian ikusten duguna, Emre Mor, Turkiarra.
Txapeldunen ligan ere aritua, Danimarkako ligatik joana, baina bera turkiarra izatez. Falta adierazi du Raul Garziaren falta epaileak. Eta bueno, orain apur bat iza dezente aldatu ditu batez ere Dortmundek, eta horiek behar bezala kokatzen, baina joko moldea berdina da, Juana. Bai, ez da aldatuko, ez. Ez dakit arrisku berdinak hartuko dituzten ala ez, baina ez da aldatuko. Horre biak zelai erdian Remor eta Mikel Merino izango dira jokatzen, biak eskertiak, askotan arraro izaten da bi eskerti horre batea, hori egiten zuen Villarrealek askotan Inakin eta Brunorekin, bi eskerti jokatu eta hor barrutik, horiek izango dira hor barruan jokatu gutera, horkoa biak falta dira, eta aldatu egiten da bizka bat indar gehiago osatzen du, Gotzere kenduta dago, Schurere uste kenduta dagoela. Orain Egalek parte hartzea handiagoa izango dute, ez? Teorian nik uste baloia igual askarago ateratzeko aukera ere bai, eta aber nola moldatzen dira, Atletik ere nola moldatzen den, ez? Atletik berean jarraitzen duen, ematen duena da bai da, nahiz eta hasiera bakarrik izan, eta duk gala izan behar ez, moteldu egin dela jokoa, ez? Aldaketatik edo ez daki zergatik, baina asko moteldua joko. Jokatzeko era berdintxo izanagatik. Hortxe, Aymeric Laporte, baloi hori alderatzen, Beñatentzat, baina ez du behar bezala kontrolatzen, asmatu eta atzera. Eraike, Gorka ireizotzekin ikutu. Laporti, ezin ordea aurrera pidea eman, baloi horri. Eta Borussiarentzat. Asalitxek atera du Egaletik. Jarrak erosoago ikusten ditugu. Mane Dembelek. Atzalderuntz, baina lehen zatian bezala denbora ematen dio Atletiki behar bezala kokatzeko eta presio hori berme batekin egiteko, estualdian aurkaria ezartzeko. Erne errebotea hartu dute eta Beñatentzat da baloia, gelditu hau Wenderfellerrek, errebotea Raul Garziarentzat eta justuagatik Zutoin hori ferekatuaz baloia kanpora joan da, etzen urruti bigarrena. Azkenean hor jokatze horrek beti arriskuak ematen ditu, oso gezki kokatuta zeuden gainera, eta iruditzen zait, beraiek gutza handiak egiten nahi dira. Eta kontuan hartu behar da, Atletik ondo aprobetxatzen ari dela. Eta hor markailuan bigarrengo gol bat egiteko aukera izan du, ez? Eta Atletik moain ematen da, hobeto dagoela, igual aldaketa gutxiago eginez barrenatuta daukate jokoa, beraiek gehiago sofritzen ari dira. Beste aldaketetako bat, hor ikusi dugu zentral postuan bosten bakia, Mar Bartra, 8 milioi euroren truk, joan da Bartzelonatik, Dortmund aldera, konfiantza handia, eman dio denboraldi aurre honetan Thomas Tuchelek, Luis Enriquerekin ez zuen izan tarterik ibiltzeko Espainiako selekzioarekin bai, Vicente del Boskek deialdietan sartu zuen, minutu gutxi jokatuagatik, eta orain, Barcelona utzi eta Bundesligara joatea erabaki du Mar Bartra zentralak, Mikel Merino eta beste 6 jokalarirekin aurtengoan ekarritako ekarpenak. Beñatek ikutu Egalera, Valentziagari ondo kontrolatu, honek Javi Erasori, Valentziagarentzat zioan baloi hori, baina Aslakek nola edo ala aldaratu, eta Atletik, zuk aipatu moduan Juanan, erosoxeago, Alberderen arpegik ere lasaiagoa da, zesuman, momentu honetan, indako bi aldaketa horiek aber zelaian ondo ikusten diren, Valentziagak Egaletik atera, Arkel Susaetaren erdiratzea, Javi Erasok eman, baina epaileak kanpora atera dela adierazi du, eta hauek bereari atzeatzetik hasiko dute, bien bitartean irudietan errepikapena, Beñaten aukera hori, ostean Raul Garzia izan da ezkerrarekin alegindu dena, eta ona benetan abagunea.
Bai, Atletik erosoago dago. Gauzak argiago dituela ematen du, jokoa antolatzeko orduan, da baita ere defensako orduan ere, ez? Beraiek arazo handiak, Borussiak arazo handia ditu. Batez baloi irteera hori badakiten nolakoa da, ez? Baina baloia galtzen denean, orduan zer egin behar da, nik usten dut hor arazo gehiago dutela. Eta Atletikek baloia lapurtzen duenean berriro beti oso leku onak hartuta ditu, eta pase onak egiteko aukera, ez? Eta alde horretatik ematen du arazo gehiago sortzen duen. Ez dugu haber Borussiak nola eramaten duen partidua, zergatik momentu honetan galtzen ari da, eta kostatzen ari zion zelai erdia kostatzen. Galtzen ari da, eta esaten ari da bezala ondo galtzen. Gonzalo Castro ere, 27 zenbakiarekin Bayer Leverkusenen urte mordoska egin zituen jokalari ere, zelaian da honek sendotasun bat ematen dio, hala emate zion Jurgen Kloppi, eta noski, Tuchelentzat ere jokalari sendoa, Eneko Bobeda orain egaleratuta, bigarren zati honetan, arrisku eraikiaz Raul Garziarentzat kontrolon area barnean Javi Erasorentzat zioan, baina Wenderfellerrek hartu du baloia. Arazo ondo dituzte, Atletik ondo izten dio, gainera gora juten da presiora, gauzak ondo egiten ari da, lasaitasun handiarekin jokatzen ari da. Eta momentu honetan nagusi ere bai izango nuke, ez marka joan baizik eta zelaian ere bai, eta hori gauza handi bada, ez? Zure aurkaria handi badaukazu eta horri aurre egiten ari zea ondo, gauzak ondo egiten, egiten zaite aurrera pauso bat eman duzula zure jokoan eta horri denboraldi honetan. Geraik, atzealdetik Iñaki Williamsi, iritsi ingo dagian Iñaki Williams, Urkek falta eskatu du eta epaiak baita ere adierazi. Oso ikusten ditugu, aurreko igandean taldeak zalantzak sortu bazituen, gaur benetan fin ari da Ernesto Valverderen. Borussia baita ere bizkat aldatu du, atzean hiruko defensa batekin ipini, hiruko defensa baino eskubi galeko oso urruti bestetatikan, eta arazo batu ditu baloi irteera horretan, oin ikusten dugu ez, oin ondo kokatuta, horre Bartra da erdian dagoena. Berekin jokatu, Wenderfeller atzera, eta aipatu duzu motelago, jokalariak ere badira motelagoak, tartean Ramos ez da Obimeian, eta beste horrek ez, behartzen du beste joko molde bat. Baina baloi irteera izan behar duguna, ez? Baloi irteera ona balima da, gero bizituko da jokoa, baina baloi irteera horretan arazo handia dituzte. Arazo handia dituzte batez ere atzeko lerro horrek, kasu honetan hiruko lerro horrek, zelai erdiko jokalarin, barruko zelai erdiko jokalariekin bat egiteko. Eta horrek moteltzen duena, Atletikek ondo lotuta dauka jokoa, Borussiaren jokoa, Borussiari oso ondo etorriko zaio olako aurkari bat eukitzea aurrean, zergatik oztopa handia ipintzen dio, asmatu egin behar da, benetan Atleti ondo ikusten dugu. Eta aldaketa, arratseko hirugarren aldaketa egingo du Ernesto Valverdek, aurretik Emre Mor ikusi dugu benetan asarre epaiak harturiko erabakiarekin, baina Mikel Besga berdeguneratuko da, zelai erdi horri eskotasuna emanaz, eta ia 60 minutu egin ostean, ordu bete jokatu ostean, Mikel San Josek atseden hartuko dugu, bitartean irudietan duzuen bezala, Burguneko osasun zerbitzukoak zentralarekin, zentral gaztearekin, erudi duz dezakela ikusiko dugu Thomas Tuchelek aldaketa egingo duen, baina zurigorriko ordezkariak aurrera begira daude. Bentziaga baloiarekin, eta bai, Urkek zelaia utzi eta Park Jo-Hu korearra izanen da Thomas Tuchelen beste ezagun zahar bat. Mainz 0-5 taldean elkarrekin egon ziren, eta orain atuak Dortmunden elkartu ditu. Zinean, ikusten da zinean dagoela, Borussia eta Atleti ondo
Eta partidua aurrera joan bezala, nik uste dut, hobeto. Lasaiago, hobeto baino gehiago lasaiago sentitzen ari dela, ez? Ikusten da aurkariak ez diola minik egiten, oso ondo kontrolatuta dauka, nik uste presioare oso gora ematen du, eta gainera horrek baloia asko ematen dio, eta besteak ez dute asmatzen baloia jokatzeko orduan, eta horrek ondik eta konfiantza gehiago baten du, ez? Hemen argi bili behar dena, pixka bat nahazte balima joko horretan, min egin zaketela, baloi luzeak edo. Eta hor zelai erdi horretan, Gonzalo Castroarekin batera Espainiako ligan gutxi ibilitako jokalaria Nuri Sahin dago 8 zenbakiarekin. Bundesliga irabazi eta Real Madridek fitxatu zuen, eta mediku azterketak egiterakoan han ohartu ziren 6 hilabetetarako lesioa zeukala Nuri Sahinek. Liverpoolen ere utzita egon zen, eta hau ere, Kagawa edo Mario Götze bezala berriro ere itzuli da, edo itzuli zen bere sasoian taldera, beraz Dortmundetik joaten diren batzuk garbi dago berriro ere, hain gustoko dute, agian testu inguru horretan bakarrik funtzionatzen dute. Kagawa Manchester Uniteden egon zen, 2 urte egin eta itzuli zen, eta Mario Götzek 3 iraun ditu, Bavarian oso gutxi jokatuaz, eta orain galdutako denbora horren bila doa, dena den nola diren gauzak, 24 urte besterik ez dauzka Mario Götzek. Bai, baina beti pasatzen da, ez leku batean ondo zaude, gero aurrera poso bat ematen zu, pentsatu beste talde handi batean zoazela, eta joten zea, eta beste gauza batzu dira, ez? Eta askotan ez dute asko pentsatzen bat aldegiteakoan da beste aldeikoan norberak bere burua ondo sortu behar du, ez? Noa di joan ezagutzeko, eta benetan ahalduen, kanpora ateratze balima da, ahalduen talde horretan orain arte, ordu arte eman zuen maila hori emateko, ez? Sensazioak oso garrantzitsua dira, ez? Zu nolakoa zen ere bai, personalki nolakoa zean, adaptatzen zean ala ez, egutzi zei talde horretatik arazo handiak egoten dira, eta gero presioa. Atletik erasoan, hortxe Raúl Garziak, Abi Erasok ederki egin iskin, area barnera sartu nahi izan du, baina ez Bobeda eta ez Iñaki Williamsentzat ez da joan baloi hori, eta ikus dezagun errepikapen hau joanan, zeinen ederki eman dion pozoitua, eta hori barrura zioan. Hori barrura zioala ematen du. Kostazaio esnatzea Wenderfellerri, baina azkenean aldaratu ahal izan du. Eta ona benetan saiakera, Raúl Garziak eginikoa. Ikusi dugu, bigarren zatia hasi bezain pronto, Beñat zalantzekin zela, hala ere bertan dago, gian atzeko rekordezkatuko du, Elustondok, erdiratu, ezin ordea behar bezalako probetxurik atera, eta Ousmane Dembele zen hor, Ramosekin ikutu nahi izan duena, baina Atletikeko jokalariak gara iziritsi, eta ondo aldaratu dute Raúl Garzia presio eginaz. Nuri Sainek, Marc Bartrarekin ikutu, Marc Bartrak Mikel Merino ondoan du, baina Kataluniarrak beste galera bideratu nahi du baloi hori Ousmane Dembelerentzat, 7 zenbakia badoa. Lasterkaldi oparo egin nahian area barnean sartukote, berak bakarrik, ez zeukan, beste argibila askorik ere, ikustekoa jokalari guztiak, Dortmundeko jokalari guztiak ondo markatuta zeudela. Honet horre espalima zule lehenkoan jokaldi egiten, gero ja batera, bestera, baina Atletikeko jokalariek laguntza asko izate dituzte, balea inguruan dabilen jokalari horrek presioa laguntzeko, eta zaila da, ez lehenkoan espalima pase bat egiten, erdiraketa bat ateratzen, gero bizka batek gelditzen dira jokalariak, eta ez dago zertxo ere egiten, lehenko oso garrantzen dira, lehenko momentu hori eta lehenko pauso hori. Ikusten dana Atletikek dominatuta o kontrolatuta gala partidu osoa, ez dio minik egiten, gauzak ondo egiten ari da, lasai, konfiantzarekin ikusten da taldea, eta ematen du, orain arteko zalantzoie, pixkatu usatzen ari dela, ez? Gero emaitza alde batera utzi, ez taldera utzi. Sensazioi begira. Sensazio onak ematen dituela, eta gainera ematen duena da, bere joko mota hori, batuik gehiago gustatzen beste batzik gutxiago, baina min egiteko aukera badagoela, ez? Eta jokalaria badituela, ondo moldatzen ari da. Eta Borussiak, jokatu asko jokatu, Atletiken jokoa ateratzea nahi du, baina Alperrikako pase antzu asko, eta
Bueno, alperrikako beraiek ez dute usten alperrikako, beti zerbait sortzen da, ez? Pase bat ematean, bestean ematean, beti movimentua sortzen dira, nekea ere normalean baloia ez daukanak neke gehiago nabaritzen du, beti baloia atzetik dabilelako, baina atzetik ditzen kasu honetan hori nabaritzen da. Eta hor, ederki, endu dio, Jeraik, Denbeleri, Mikel Merinok atze alderun zikutu, atzetik erekin naia baina ikusten duzue, zeinen presio egokia egiten ari diren zurigorriak nahi ez dutela, baloia errebotean edo etortzen zaie eta bestela estu hartzen dituzte talde alemaniarreko ordezkariak, Marc Bartra horrakoan berriro ere Ousmane Dembelerentzat, baina argi samar jokoz kanpokoa. Nahi eta ezinaren pasea dira horiek, ez? Bai, ez, gertatzen dena da, nik uste dut beraiek eraztertu dutela, ez? Barta biharna da, pase luso bat egiten duena, eta gaine leku berdinetik, eta jokalari berdinerantzako. Baina derri horrez egin behar da, barrutik ezin baldin bada eta motxean ezin baldin bada jokatuta atera baloia, zerbait gehiago bilatu behar dut, ez? Eta zer da hori, egaleko jokalariak zabalduta auki, kasu honetan, Dembelen arazo handi bada, Dembelen arazoa jokaldi hori berea da, berak ikusten du lerro osoa, nun daun kokatuta, ezin duzu joko eskanpo genitu. Eta iruditzen zait alde horretatik arazo handiak jokalari batzu bai dituzte kasu horretan, ez? Piska bat atzera goteak nahikoa du, zatik gainean jokalari eskernak izaten dira. Gartziak, ondo ikutu Javier Asorentzat, Iñaki Williamsen zartakoa, Wenderfeller sorpresan harrapatzen ahalegindu da, baina Borussia Dortmundeko atezain zailduak ondo hartu izan du, eta ikusi duzu arpegikera hori, atezaina ere bekoskoarekin dago, ez duelako asmatzen atzelariei eman, eta ez dago eroso. Iñaki Williams doa berriro ere baloi horren bila, esgak ikutu Williamsekin eta atletik erabat erosoago. Orain lasterkaldia atze aldetik alemaniarrak pasal likek ekin nahian, baina aldu eta Eñatek kontrol apur bat ezarri, Aimerik Laporti eman, neke galera, Valentziaga, ondo atletik. Goldaketak ondo dira, baina atletik ondo goldatzen ari da. Estasun handiarekin jokatzen. Eta dugu, lehen 32 zenbakiak mina zuela, eta agian horrengatik egin zezakela aldaketa, baina ez, Shinji Kagauak utziko du zelaia, eta Park Ju-hu izango da berdeguneratuko dena. Beraz, zentral bat zelai erdiratu egingo du, normalean zentral postuan aritzen delako. Zakigu, postu defentsiboagoa edo sendotasun gehiago eman nahian, nortasun gehiago eman nahian zelai erdi hori, laketa Shinji Kagauak utzi eta bere ordez Thomas Tuchelekin main 0-5 taldean orain urte batzuk aritutako Park Jo-hu korear. Zeina baloia, dagoen, baino joten da presiora, talde guztia presionatzen du, azkeneko lerroa dagoen, baino junden Laporte horre Ramosen bila, eta horrek garrantzitua da, ez atzeko lerro hori aurrelariak goian daudenean, zelai erdiare gora egiten duenean, atzeko lerro horrek ere presio horretan asko laguntzea, ez? Metru gutxi barruz ipini behar da taldea, eta hori ondo egiten ari da. Merinok, ikutu oraingoan, 32 zenbakiarekin, Ousmane Dembelerentzat, gairatu berria zen Park Jo-hurekin ikutu nahi izan du, baina ezko abagune hori ere ezer ezean geratu da. Arazo handia ditugu Dortmund. Hori ondo lotuta dauka Dortmunden jokoa, oso presio ona egiten ari da, eta alde horretatik partiduan nagusi da. Markagailuan ere bai, eta partiduan bertan ere bai. Zeite asko argiago daukala Atletikek zer egin behar duen, Borussiarek zer egin behar duen baina. Atletikek badaki min nola egin, baina Borussiak ez daki min nola egin. Badaki zer egin behar duen, ze joko mota atera behar duen, baina ez daki nola egin min Atletik ondo dago. Eta egaletan ere, Emre Mor eta Ousmane Dembele alegintzen dira, baina
bai Eneko Bobeda eta baita Valentzia gare azkar ari zaizkie egaloiek mozten Tomas Tuchelen mutilei, hori konfiantzaren kontuak eta benetan egokitasuna, baloirik gabe ere nola lan egiten ari diren. Iñaki Williams, presioa ezarriaz. Bai. Grigorri asko ikusten da horra aurrean. Bai, 5 jokalari ikusten dira. Horre baita ere, gero, fisiko aldetik asko eskatzen du. Teorian, hori dana teoria da. Asko eskatzen du batez ere oso urruti zaudelako, eta gero atzera egin behar denean, metro asko egin behar direlako, atzera, korrika metro asko egin behar da. Baina taldea bat eginda balima dago, azkenean horrek laguntzen duzu, ez? Mostu egiten dira metroak eta mostu egiten da dena, ez? Rekorrido osoak txikiak izaten dira taldea bat egin da balima. Guri Sajin, atzealderuntz bideratzen baloia. Amosekin ikutu nahian, Kolombiarrak ikusi dut artetxoa eta ondo egaleratu Enbremorri, baina naiz eta eskatu Dortmundeko jokalariak ondo aldaratu du Mikel Valentziagak baloi hori, ikus dezagun zeinen ongi mandion Ramosek pasea, baina zegoen inorrere Enbremor Turkiar gaztearen sartze horretan. Borussia berriro ere lasoan, Gorka Ireizotzek arazorik gabe. Baina Atletik, Markel Susaeta atzetik hasiaz Valentziagarekin ikutu. Valentziagak, Markel Susaetari, ez baina Emerik Laportek. Erki, Eibartarrarekin bat bikoa. Ibilita huelta, aldeko, Atletiken aldeko baloia. Lekue eta Ilustondo Iñaki Williams izango da zelaia utziko duen bat eta esan behar bestea Beñat izango dela agian. Ezagun Iñigo Lekuek Iñaki Williams ordezkatuko du idietan duzuen bezala. Eta Beñatek 70 minutu jokatu ostean zelaia utzi, bere ordez. Gorka Elustondo 15 zenbakiarekin. Gai erdiaren jabe. Bestian atera den Besgarekin batera. Easaindarra honen da. Ikusin behar Lekuek Williamsen postu horretan jokatzen duen. Bai, hor jokatuko du. Ez da postu saldatzea, oleku saldatzea jokalariak, edo beste era batea jokatzea, zeratik gauzak ondo dijoazte. Bakarri da, aurrekoak zure ordez kanpora ateratzen den hori, haber zelan egin duen, hor inguru horretan egoteko. Uste Willen zelana ona izan dela. Igual oso gutxi ikusi dugu jokoan, bukaeratan ikusi du pare bat aldiz, bi erremate egin ditu. Baina jokoan oso gutxi sartu da, eta Gorka Elustondo Beñaten lekuri hartu beharko du. Ez dauka Beñaten jokoa, baina horre Besgaren inguruan Besgari gutxi bizka bat baloia mugitzen, da Gorkak bere bizkarra hartu, eta txaleko lan hori. Egin beharko du, ez? Eneko Bobeda saiatu da, Ousmane Dembele gelditu arazten, baina nola edo ala ondo joan da. Gero ere atzera Nuri Sain 8 zenbakiarekin berari da orain iparrorratz lanak egiten taldea egoki kokatu nahian. Park Ju-Jurekin batera, esperientzia handia dauka Nuri Sainek, baina bera ere deseroso dabil erabat. Ekoskoarekin arpegikera txarra ezarriaz ez duelako garbi ikusten, eta hortxe ezker eder horrekin Besgak ondo atera baloi hori Markel Susaetari, Valentziagarekin ikutu, area barnerauntz, baina ezerezean geratu da aukera, dena den enegarren aldiz arrisko handia hartu dute alemaniarrek. Bai, uste gehiegi juten dirala gora, ez? Hor Martra bakar ikusten dute, eta sartzen da pixka bat baloi irteerako bideo horretan, baina gero gora egiten duenean, Atletike baloia lapurtzen duen momentuan ikusten da sekulako zuloa dagoela, ez? Gertatzen dena, igual abiadura puntu bat falta, igual Atletik berari baita ere, baina logikoa da, ez? Baina aukerak sortzeko moduan da baloiak izango ditu. Mikel Merino
24 zenbakiarekin Osasuna utzi eta orain Borussia Dortmundgo jokalaria da. Udara honetan 4 milioi euro ordaindu ostean, talde nafarra lehen mailara igotzen lagundu, kolaboratu, aportatu eta orain beste abentura berri batean sartua. Hor ikusten ditugun jokalariak zentrala dira, Bai, bar hori da, hor Bartra dago, hor jokatzen du. Bera ere bai, 3 zenbakia, Park Ju-Hu, orain aurreratuago, baina zentral. Mikel Merino gelditzen da atzean, baina ez zentral postuan gelditzen darelako, baizik eta jokoak eraman duelako horrea. Inertzia horrek. Zulo badago eta zulo hori bete behar da. Kasu honetan, baina Atletike baloia lapurtuko luke, sekulako kontrarasoa sortzeko aukera izango luke, ez gertatzen da, minutako horreik joazten bezala ere, jendean nekatzen hasten da, eta ez da freskotasun horik behira zentralan dagoen, ezkerriko zentrala da. Bai. Zen dezagun Thomas Tuchel probalan eta baina probalan handietan da behiela. Ezketan itxura galduta, ez? Zaten dut, zematako jokalari gehiago jongora, orduan da aukera gehiago sortzeko. Meleren erdiratzea, eroso atera du Atletikek, eta badoa, orain berriki zelairatu den, Park Ju-Hu, Ego Korearra honek enremorrekin, udaran bitxatutako jokalari bizkorrarekin, area barnera sartu, epaiak ez dagoela ezer, ez du ezertxo ere aderazi, naizta alemaniarrek penalti eskatu, epaiak entzungor egin die. Hortxe errepikapena. Azorik gabe, nolako... Bai, Bobedak horleko hartu. Bobedak eroso hartu du, bai. Arbartra, Mikel Merinorekin ikutuaz, honek Park Ju-Hurekin. Nurisain eskean du, baina egaleratzea erabaki du. Ramosek. Zer egin nahi zuen hor? Bai, berak bazekiz zer egin behar zuen da egin du, movimentu ona da. Baina bakarra zen antza. Atzelaria eramandu berarekin, ez diona ulertu da besteak. Besteak usten zuen, ikutu ingo zuela berari bakarrik zegoelako. Eta ez dia ondo ulertu. Azkenean falta, askotan pasatzen da hori, ez? Askotan egiten dena da, batez ere talde berriak eta jokalari berriak etortzen diranean, ikusi behar da, eta jakin behar da bakoitzak zen movimentu eta ze pentsatzen duen, ez? Askotan nik egiten movimentua, baina besteak ez ulertu du eta beste bat, ohitura beste bat zaukan. Hori dana konpontzen da denborarekin, ez? Hariko zaio gaurko irudi hau nahikoa zerpentsatu ematen Thomas Tucheli. Igandean daukate denboraldiko lehen zita garrantzitsua Alemaniako Superkopa. Carlo Ancelottik gidatzen duen Bayern Munichen aurka. Eta bueno, ikustekoa izango da. Berarentzat ere gaurko lehia, prestaketa lanetarako bideratua zen eta importantzia handia emana. Alemania aldetik, Atletikek bezalaxe. Atletik lehian guztuaren 21 Gijongo Sportingen aurka hasiko da. Molinonen egingo du ligan debuta, oraindik badu tartetxo bat. Horretarako ostiralean Hoffenheimen aurka jokatuko dute, igandean berriz Gelsenkirchenen izanen dira, Beltin Sarenan Schalke 04-en aurka. Holaxe amaituko dute 8 partidatako aurre denboraldia, oraindik beraz partida gogorra geratzen zaizkie eta hor neko Bobedak esgari ez, baina Jerairi eman nahi izan dio antza eta Ramos alegindu da Aseri baloi hori hartuaz, baina kanpora. Askotan olako horre zalantzarik ez da izan behar ez baloi jokatzeko orduan. Barruan ipintze bali mazut, kasu honetan ate aldera botatze bali mazua baloia oso seguru egon behar duzu. Atzelariak aterako duela, ez zalantzarik ez da sortu behar, ez? Normalean hori bestaldetik ateratzen da, kanpo bidea, atletik atera, eta utzik ez egin, ez? Oin ematen du, ez dakit Borussia bultzatzen ari delako, atleti pixka bat atzerago etorri delako, pixka bat atzerago, puska bat atzerago, ez? Zelaretik atzera ipintzen dira, baina alata guztiz ere lerroak mantentzen dituzte bere lekuan, ez? Bere neurritan. Atzera etorri gira, hemen, baina dana bat eginda. Koherentziarekin. Bai, pixka bat... Elustondo eta Bezgaren sartze hori ere, San Jose eta Beñatekin alderatuta agian... Bai, eta beraiek galtzen nahi diala ere, bai, galtzen da ez dute nahi galtzea eta aurrera pauso bat ematen dute, arrisko asko hartzen ari dira. Arrisko hiek hartzen dute, baloia lapurtzen balimo Atletikek eta aukera balimo aurka kontrolazioa ateratzeko, oso jokalari gutxirik daudela atzekalde horretan, ez?
Baina, bueno, Borusiak ere aurrera poso bat eman behar zuen pizka lehen o pizka berandu, eta aurrera poso bat handi bat eman duela, arrisko handi bat. Justo ondo, Jukurekin, Iak falta adierazi du. Ikusten dugu Beasaindarra aurre denboraldian Javi Erasorekin batera, benetan jokalari importantea, garrantzitsua izan zen atletikentzat. Ero Raul Gartzi etorri zen eta denboraldiko erabaki, azterketa eta bestelakoek, beste rol bat interpretatzera ekin zioten, baina aurre denboraldiak importanteak dira eta ari dira, aprobetxatu nahi. Azken 10 minutuetan sartuta, Juanan. Beleren zatoaz, baloi horiek, beti. Bai, horre pixka bat abiadura puntu hori aprobetxatzeko, baina oso leku gutxi dauka, ez? Eta gaina lerroa ondo dago, ondo mantentzen du, ondo irakutzen du partidua, iruditzen zait talde horretatik atzeko lerroak partidu handi bat egiten ari dela, ez? Arazorik ez dauka atzekalde horretan, txikiren bat, batez ere pase batean, urruntzeko momentu batean, baina bestela jokoan eta ez dago bate arazorikan, ez, aukera gutxi sortu dulako Borusiak eta lerroa ondo mantentzen dutelako, eta gainera ez da bakarrik atzean, baizik eta ondo laguntzen du presioa goian dagoenean ere, eta alde horretatik ondo konpontzen ari dira, ez. Borusiak arazo handia ditu arean baloion basartzeko eta gol aukera basortzeko. Real Atleti partido eroso bat jokatzen ari dela eta sensazionak usten ari dela. Arkel Susa eta baloiarekin, Eneko Bobedarekin ikutuaz. Honek Inigo lekueri eman dio. Usotxo bat atzera egin eta Aimerik Laportentzat bideratu du. Esga, ezker horri probetxu atera nahian Javi Erasorentzat zioan ustez, baina aurretik pasa zaio eta berriro ere ibilita buelta errebote hori Atletikentzat. Gorka Elustondok Eneko Bobedarekin jokatu nahi izan du, baina baloia kanpora joan da. Bai, horre, indarrak neurtu behar dira, Bobeda partido osoa jokatzen ari da baita ere, hor Gorka Elustondok neurtu behar du pase horretan, ez? Pasea galtzeak, ezkenen berriro ere, defensako lanean hasi behar duzu eta kontu handiakin jokatu behar da hor, ez? Baina ala eta guztiz ere taldea itxura hona ematen ari da. Baketak egin ditu, taldea jarraitzen ditxura ematen. Lehenengo zatiko bizitasun puntu hori edo joko puntu hori izdoka, baina ondo moldatzen ari da eta arazorik gabe eusten dio markagailuari. Eta hori oso garrantzitsua da, ez? Irabazten ari zea, aurrean aurkari handi bat daukazu, eta ez da gai gol aukerak sortzeko. Eta hori alde positiboa da, ez? Eta horrela amaitu ezkero markagailua horrela geratuko balitz, Atletikek aurre denboraldi honetako lehen garaipena izango luke, lehen porrota iragan igandean Southamptonen aurka izan zuen eta 3 egun beranduago lehen garaipena etor daiteke, eta aldiz bestian aipatu moduan Dortmundgo Borusiak lehen porrota izango luke aurre denboraldi honetan Manchester United, Manchester City edota San Pauli edo Munich 1860 bezalako talden aurka jokatu ostean. Arkel Susa eta baloiarekin azken atzean partidua sartua. Esgak ezkerrez Valentziagak Eibartarrarekin, Susaetarekin. Honek berriro ere atze alderuntz bideratu, saiatu da, nola edo ala atzean uzten, baina hortxe zen, zain. Besga eta Gorka Elustondorekin motxean ikutuaz. Presio antzu eginez Dortmundeko ordezkariak asko sufritzen luz egiten ari zaie bigarren zati hau. Atleti lasai, irabazten ari da, behitu nuntzegoen baloia, ez zuen baloia galtzea nahi eta noaino iritsi den, eta alde horretik lasaitasun handia eta pazientzia handia erakusten du, ez? Baita ere jakin behar da momentu batzuetan markagaile horrekin jokatzen, irabazten ari zera, eta
Zeiten digune Borussiak eta zu ondo goldatzen ari zera, Baloi galdu gabe, begira nun daukaten baloia beraiek, ezin dute zelai erdia baloia kontrolatuta pasa, Barta sartuenetik luzeago jokatzen ari da bera, ikusten dulako motxean ezin dalako jokatu eta aukera hori hartu du, eta alde horretatik arazo handiak dauzka Borussiak, ez? Eta oin txartela atera dio, baina jarraitzen utzi izan balu, ikusten dute horre pasiona zela erasorena Susaetarentzako eta horrean inditzen bakarrik. Baina Atletik ondo goldatzen ari da. Eroso dago zelaian, lehenengo zatian ikusten dute presioa egin duela, gola egin du eta gola aukera gehiago izan ditu. Borussia berak ere izan ditu gola aukera lehenengo zati horretan, baina bigarrengoan handik eta hobeto sensazio hobea ematen da, ez? Sendotasun nire sensazio ematen da. Market Susaetaren falta jaurtiketa Raul Garziak ikutu, baina arazorik gabe hartu du. Roman Wenderfellerrek baloia. Eta hor, Market Susaetari irazido epaiak falta. Hortel deixente ari gara ikusten. Baina, lehenengo zatian egon dira olako sarreran bat beste, baina besterik gabe, partida ondo joa. Baina hola jotea ondo dago, ez ditzen partidua, zen intensia puntua behar du, beti sarrera itxusirik gabe eta asarrerik gabe, baina intensia puntu hori behar du, ez? Eta logikoa da, eskenean nire izaten dut, partidu bat, eta hori pasatzen. Remorren olako gauzako betu izaten ostira bat eskat heldu zerbait eta gaur bukatzen da. Pakean moztu eta kitxo. Ramos, baloiarekin, Kolombiarra. Ez dauka. Uimeianen fintasun hori eta horregatik taldeak ere zalantzak uda mantentzeko. Markel Susaeta area barnera sartzen alegindu da, baina Mark Bartrarentzat errebote hori eroso joan bai, baina kate motxean hartzen ditu Atletikek, arnasbideri gabe daude Dortmundekoak, behin eta berriz. Azkenean, nik uste dut arazo handi bat, arazoa, nik iruditzen zaite Atletikek barneratuta daukala defensako lana ona egin behar duela, partidak horre ateratzeko, eta bestea barneratuta dauka baloiarekin egin behar duela partidu ona, partida irabazteko, ez? Eta defensako lana, ez dugu zago alde batera utzita, ez dagoelako, baina ez dira, ikusten duzu... Ez dago hain landua, o beste gauza bat pentsatzen ari dira, eta hau, pixka bat Atletik ondo tortu zaio, sensazio honak bukatzea, eta gauza ondo egitea, eta itxura hona ematea. Enremor, ari da, zertzela da dotoreak usten Turkiar gaztea, gero ez diote, probetxo hondirik ateratzen edo hortxe geratzen dira, baina Dembelerekin biak ere udapartean eginiko fitxaketak, ekarpen berriak. Eta pixka bezatera nik joana, Atletikek erakusten dio baita ere, Borussiaren aurka jokatu behar duten taldeei zer egin behar da. Antxeloteri pista bat ematen ari zaiet, iganderako adibidez. Nahi bali madu jakingo dut nola egiten dandana, zer egin behar da, baina gaurko partida oso garrantzitsua da, ikusteko. Iazan, hemen nahaztuta ongo dira jokalariak, eta dana bat egitu dutenean hobeto jokatuko dute, baina ez da asko aldatuko dena, ez jokoa eta ez dena ez da asko aldatuko dena. Talde horretatik Atletik erakusten ari da, Dortmundi irabazteko zer egin behar da. Ondo irabazten ari da, Naiz eta penalti bat izan Dortmundek eta iraizuzek gelditu duna eta sutunira bota duen baloi bat baita ere Dortmundek, baina iruditzen zait sendotasun aldetik eta Atletik Lustondo, atze aldetik Gabi Erasorentzat bideratzen alegindu da, nola edo ala aldaratu dute Borussiako jokalariek. Esgak Odearekin ikutu nahi izan du, baina Remor berriro ere bederatzi zenbakia isparekin dago eta eman nahi dio zerbait ari da gorputzetarima saiatzen, baina inda nagusitasun argia zurigorriena ez du arnasbiderik aurkitzen eta pailearekin ere asarre dago. Egan denboraldian Danimarkako ligan aritutako
Turkiar gaztea, Nuri Sainek utza galanta egin duena Raul Garziari opari eman Nafarra baloiarekin, zain, Markel Susaetaren zain atzealdetik korrikaldi oparo eginez, baina nola edo ala, Wenderfellerrentzat izan da baloia, azken minutuan partida sartuta, eta esango dugu, Juanan, bihar beste bi euskal talde ikusteko aukera izango dugula, Bergarako Agorrozinen arratseko 7:00 aurrera kilometroen alde, Reala batetik, eta Jose Luis Mendilibarrek idatutako Eibar bestetik. Bai, hemen genuen gogoa Atleti nola zegoen ikusteko, gehioan ikusi genuen, baina gero, ikusi dugu, baina tarteka eta batez ere ze maiz lortu dituen dabar, besterik gabe, eta Atleti garbi dagoena da, ondo dagoela, zero ondo egiten ari da, eta sensazioa guztia dut. Bihar ikusiko dugu Reala eta Eibar nola dauden baita ere, Eibarrek, bere egonaldia egin du, kanpoan, partidua jokatu ditu, emaitzak ez dira alako onak izan, eta bar, baina, emaitzak alde batera utzita, taldeak lan hona egin bali madu, eta batez ere, jokalari berri horiek barneratu bali madute, Mendilibarrek zer nahi duen, zergatik nahiko duena da, aurreko denboraldiko intensia hori, taldea hain jokotea, eta bar, eta egitu zaita horretatik interesgarri izango dela ikustea baita Reala nola dagoen, eta zeitzu da. Aste gogorra datorkie, armaginei, Realak bihar eta igandean jokatuko ditu, denboraldi aurreko azken partidak orotara 10 izango dira, Eibarrek ere 10 jokatuko ditu, baina aste honetan 3. Bihar Realaren aurka, ostiralean Osasuna izango dute aurkari, eta larun batean Zaragozara joan beharko dute, Etxarri Aranatzen jokatu ostean Zaragozara, eta etxeko taldearen aurka bertako torneoan gonbidatu nagusi direlako. Partidari minutu eskaz geratzen zaio, pixkanaka agurtzen hasiko gara, ondoren informatiboak gaur egun ikusgai izanen duzuelako, eta aipatu moduan, denboraldi aurreko lehen garaipena Ernesto Valverderen mutilentzat, eta ustez aurkari gogorrena behartzuenarekin, izenik handiena daukanarekin, aurkariak ikuskatuta, konfiantza emateko garaipena. Konfiantza asko emango dio taldeari, ikusita gainera zeitxura eman duen, eta Dortmund nola lotuta izan duen. Emre Mor, baloiarekin azken jokaldi ereikiaz Turkiarra sartu da, baina Valentziagak sendotasunez kendu dio, enegarren aldiz Dortmundeko 9 zenbakiari asarre dago, ez epaiarekin, bere buruarekin eta munduarekin ere bai, etzaio ateratzen ari, eta, nik uste txartela ondo... Bai, ondo aterata dago. Egile igual zerbait gehiago egin du baita ere, baina ondo aterata dago. Nik uste nahastu egin dela, hor jokaldia egiterakoan nahastu egin da, eta zertzen. Odolberokoa nabari du, odolberokoa. Ez dakit odolberoa, hemen ikusten dana da, bakitza bere aldetik jokatzen duela, lan handia dukan Dortmundeko entrenatzaileak hori bat egiten, eta batez ere bere Dortmundek nahi duen joko horretan sartzen jokalari guztia. Arbartra eta Raul Gartzia unetan sartua, epaiak aski dela esan du, amaitu daba partida, Dortmundgo Borussiakus, Atletikek bat Valverderen mutilentzat denboraldi aurreko lehen garaipena Markel Susaetako 20. minutuan sarturiko golari esker, Gorka Iraizotzeko ostean, lehen zati amaitu aurretik penalti ere geratu dio, Obimaiani, eta aipatu moduan, hause gaurkoan geneukana bihar berriz zita, Bergarako Agorrozin futbol zelaitik, Gipuzkoarren arteko Lemaiako derbi ikusgai, Reala batetik, Eibar bestetik, urriaren 2 izanen diren kilometroen alde, bihar arte, Juanan. Bai, bihar arte.